Aspaldiko eta ongi etorri bosgarren kapitulura. Festatik festa. Aia maian, ze titulo da hori? Bueno, lasai, esplikatu izuet. Kapitulo hontan festataz hitz egingo du, bai herrikoataz eta bai herringurukoataz. Ta galdetuko zue, zein ekarri zu gai hontaz hitz egiteko? Bueno, zarautzeko bali mazazte, beti parrandan ikuste zuen pertsona bat ekarriet. Amaia Ibarreta Loidi. Kaixo, Amaia. Barkatu. Pixka gaizki dago, gero itzengo dugu hortaz, baina ongi etorri. Ni eske... Kostau zaigu. Kostau zaizu. Zaizu. Kostau zaigu. Ze hau azaldu ingoet, beharrezkoa da. Zer kontatezun? Oain dela 3 hilabetetatik joa Amaiai esaten mesedez geratzeko eta marmarrianeko egun edo tarte polita hauek nerekin batea bizitzeko. Baina beak beti kesi, ez dakiz zer daka, kesi, oi... Eta, pues, hola 3 hilabete pasaia lo tonto. Bale, gezurra da. Bale, egia. Nijoa, Egia. ez da gitze bat hilabete, santzинetikan. Ine bergen nula podcasta, hain aiz jatetzen denbora guztian. Noiz ingo deu. Behin bakarrik jarri zindata bat, asteburu bat izan zen, nera maita dana kontau nion. Eta nera maga Ana Loidita Pestegikoa. Jundenak Loidita Pestegira. Eta nera maga izan zin, ama ez da ber marmarrian grabatzen, zeke dani. Ez dakit, zeianek ez derantu den. Ian, ezke matzakat, ezke gukakat, ezke pereza mateit. Neymar barrenitak ez dit pereza. Hau dena zuen gatik alda. Baiteiz. A ber, dena ezin da kontau, bale? Bale, egia da, autokritikan berdet, barkamenak, tardau indet, kostau intzait, baino importantena da hemen gaudela. A que precio. Bira nola natorren. Gaizki dator pixkat. Nola esatezu? Estarrikoki. Bale, sonorikoki, esango du, sonorikoki gaizki dago. Baina, bueno, hori esan baino lehenu, gauza nahet komentatu da podcastak inasi baino lehenu, ze produkzioetik esaten nahi dia esazteko da, hau ezin zaitaztu esatia. Eskerrik asko makin da Edurnei ze behitu ze gauza politikarri dien. Osa, lokura bada. Ezin dut piztu osan zi, argia iteu. Baina, kriston polita da. Oso guaia da. Hemen, tipografia iguala eta dana. Tipografia berdina daka, ordu mesedez, eskerrik asko, hemendikan, makin da Edurnei, osa, pasada da. Eta bai esan berrakat, jake hemen gauden hori gauza kontatzen da berritasunak esaten, bai, ondo jarriko naiz, por fin, pegatinak ata ditut. Yeah. Pegatinas exitosas gaina, Denak gaztau ditut. Osa, lau tipoatan ditun. Urdina arroxeakin, arroxe berdiakin, gorrilla berdiakin, eta horilla moriakin, igual ementatzen nahi naiz, baino, jendiak, segituan, Nik berbaren pegatina nahi. Ez da. Begatzen naiz, ez nik, ez tontosa. Ni laguntzen hori zan. Egia. Zer izan? Azokan, Santa Clarako azokan, gaztekintza ianean. Kriston exito pia aukizun azokarrek, digo. Hanek arrasko zantzan laguntzen honitzen, pegatina nahi zituen, eta ginen rekorritzen dana, hanek pegatina nahi zituen. Ta lortu zituen. Shoutout, Ane. Hori da, muxutxuz. Nola eguneraketa denak ditugun zuria falta da? Ze bat horri zea horrekin podcast batea? Bale, kontu da, esan deten bezala, ez genuen egun bat adozten. Bueno, ez zuen egun bat adozten behak. Orduan egun honi izan esan, ez. Karo, bai. Karo, hau ez dakit noizatekoan. Orduan, atzozan larun bat. Eskaz pentsoia. Orduan, txion, eskubaloian partiduak, eta zoden, txikipoliteko partidua eta menarreko partidua. Orduan, nikoen arratxaleko bostetatik-an, bosterdik behan dugu nahizelako baino, Beti berandu. bostetatik, polian, lehenengo txikipolita animatzen, gero amenagarra animatzen, eta bakolmo, Santelmo asian ez zumaian, kaparrak zehon, nari kaparra gustatzen zait, eta kontzertua jungea, orduan pues dana eman bai. Eta gero malakia zione bai, orduan malakia zione bai dana eman eta remate pues parranda normala. Eta parte gaur egandian goizian, txikipolita jungea zai ikustea. Orduan, Un no parar. hau tzazituan galtzet, asko hitzaitute bai, eta pues kanta hori bai, buiain da, dana.
Motxian, kiston egoera honen etorri zaigula Amaia, baina bueno, hor ikustase konpromisoakan podcast honekiko, da etorri da irrifarra handi batekin, eta konpromisoak bete ititu. Así que mendikan nik txalo bat Amaia, osea, txalo silentzioso bat, produkziokoak bai txalo kaidia, osea, pasada, zenbat jende da hon, baina bueno. Eta barkamena, Spotifytik entzuten izaztenak, o kotxian, o igual dit, nera izpa seguramente, ez bali maia zu ikusten, ahotza honek ez identifikatzen. Ez dio identifikatzen, bale? Ez. Jendiak ez bali maki zein da noen dikan Amaia da. Amaia etorri zaigu, bale? Osea, aurkezpena izan dut zein dan, baina, bueno, bas pareola, oain arte norbait iritsi da podcast hau entzuta, ez bali maki zein da nahotzagatikan, bea da, Amaia. Ni naiz. Eta, bueno, nola festata zitzein deun, ni tren batekin etorri naiz. Igual, a ber, etxeko lamak jarri dut, guazen horretik anaztea. Esan diot, Amaia mesez etorri ondo irrifartxu, tal, baina bereziki etorri etxean dazkasun txosnetako baso denakin. Eta kaso indiazu. Bai, nik uste nuen armaio baten eskala. Hasieran ez den, magaramak esan dit, beste atentu dela goretak danak. Orduan, bastante daude. Bastante daude, nire bastante karritut. Ta kontua da, galdu ditela ze bat azenet, bueno ba, eguna iritsi arte ez dizut esango. Ta kontua da, bain TikToken daola oso modan, etxean dazkasun txosnetako basoenak erakustia, pues esatea nungo aian da hortaz pizkatitzeitia. Nik hori zet ikusi, baino, kaso itea. Claro, TikTokerra beha da. Ni TikTokerra naiz, bale? Ian Ruiz TikTokian, da marmarrian TikTokian. Osa, bi kuenta askat, Hola bitartian, bale, mau ez egiteko. Oye, hemen beti promoin berda. Orduan, ekarrituzun. A ber. Danak. Ostras. A ber, repe daude asako. Ez dut klasifikau. Bueno, berdin du. Orduan, repe asako. Repe bali daude da, festa horiek gehiago gustatzen zaizkiola. Pues bakizu ziren repeko gokoian. Bai, nire baskete banik anaiz ikusten da ilusio baitzeik. Ze, bitarteren nire atatzeko dut, benga, nire niriak atako ditut. Superpoltza politontan ekarritu. Nik ez dut. Pies delicado. Amplia experiencia. Ez lehi, Zer jartzen? Ez dakit. Cantados. Hostia, gigolo irakurri. Ez, bueno, ez dio bengo promo, porque ez dugu pagatzen bideo hau biteko. Así que, de hecho, oza, oainen ez pentsatzen, kriston baso pilak harritugu, eta basikamente kriston tontua gaze, aldia bueltau, eta dirua jaso, eta bede horien, hementxe askau. Bueno, atatzen jarraituko kriston pila daude, ez dit tapatzen. Kriston dirupiak, hau bapatean, enzi ez, Bueno, hau edia gure baso denak. Ez digu etapatzen, ondo ikuste dugu produkzioan, ondo? A ber, nahi hemen baso faltaz eskite bai nik uste. Bai, zuri asako faltaz eskizu. A ber, nahi zorren barrandera. Dakat hemen irudi bat, enen erokibelko. Ui? Da jende asko kezan dit, baina ez da egola. Oh my god. Ez que nire bideo bat, famoso egin da, laboraltzan. Laboral, bai. Ez, gaztezulo nintzen. Ah! Egia. A ber, zeintzan gaztezuloko... Laborales. Laborales, ez, gaztezulo. Produkziokoak ez liau, gaztezulo zan. Gaztezulon grabatu genuen bideo bat, esaten zen izango zan gure parranda honena, nola esan? Ez, a ber, altzan atea eran gabe. Bai, hori da, eta ze erantzuntzun. Nik esan nuen aldala atea eran gabe, zini atea eta no eran gabe. Ez detela beti itenez. Ikustea, hate bat etorri zaigu. Gehienak komisiokoak. Azko maite izuete, bai. Ui? Komo ki komisiokoak? Esan berri? Komisionena. Azken portuko komisionena. Bueno, ba, nik esan berrak handi beste komisio baten, hola da, ez da azken portukoa. Salbidekoa dala. Da nire pentsatzet honena dala, baina salbidekoa. Nik pentsatzet salbidekoa jala honenak, eta beak azken portukoak. Da ez du honber, nola esatea, ez du honber konfrontazioikan, Sarozko barrio denak laguna gea. Laguna gea! Asi me gusta. Bueno, komision, asko maite izuet. Ui. Osa, ni baitxe sartu niz komisio, horrek urte sartu nizan. Eta, ingen bukaeran, premio anaketa bat. Eta, bota nahi dieia komisiotik. Bota nahi zoia? Baina, pizka petardan izanako, zeintzen izanako. Baina, badakit berez fondan asko maite hiela, danak izati ere bai. Bueno, galdetuko jau, o bestela, azken portuko komisiokoak zaztenak gero jarri komentaiotan aberse iritzeak azuen komisioko kidonen inguruan. Ta bueno,
Azingo ga bakoitzan basuak eta Alde komentatzen. bat utziko da. Bai, komisio baten alde bat utzik gero desarrollauko dugu ondo. Iristeanian bakoitzan basotan gure festetako, ez? Vale, azingo gaber, zukatea bat. Zakizien den lehenengo. Ai, nire zurekin batean zure lehenengo bat. Barka, hau bat alazkena izan. Ez, lehenengoa. Obviamente, garantzitsuena lehenengoa izan. Ez, honen azkena. Gauza, sortzen dira baso, azkena, repiak dira, vale? Bueno, baso superpolita hau. Ze jarteu basoan Amaia? Salbideko jai. Salbideko jaiak, Zarauzko jai onenak, politenak eta harmonia gehien dazkaenak. Beste bat. Produkziotik ari esaten Amaiai ondo behiratzeko, zari ez 5.000 askar. Bueno, nik pizkat jai hauen inguruan nahizitzen emozionatu gabe. Lehen urtean hasi nintzen komisioko parte izaten, merkeen besa, amore. Esan berra dago, festa hauek berriak diala, Oso hain dala 3-4 urte hola zizian, pandemia nola zizian, eta ikustea 3-4 urte eta gero olako arrakasta izaten nahi dena, nahi pertsonalki kriston harrotasuna etortze zai, bastante serio jarri naiz, baina, en plan, egia da, oza, salbide azkenean barrio ez da oso handi bat. Txikia. Eta ikustia, izu bere jendia dakala eta jendea zako gerturatzala ez dakit zuzo opinatzezu. Nik, konfesa berdizut, lehenengo urtia izan zela aurreko urtean joan. Pues ja 4 urte goaz, amor, 4 o 5. Pandemia, bueno, 4. 2020, bai. Danetan zuzu, kizak izan da. Azkena guatzen dena kontzertuak eukin itun, 2 egun seguido. Eta ez dian Bilbon, esan du. uste izan da. Bilbon da nosti, baina. Danetan jun, aurreko urtean, eukin un eskontza, lehenengo zinana, Egia. eta eskontzat izuzenean, salbidea jun ginean, gero bazkaitare, horrengo gune. Eta ze irutu zitzaizkizun festak. Osondo pasan. Osondo daude. Oso nezan zian. Esan berrakat, iraia erdialdian esatea seke etxean zaudezten oientzat, ez? Aurten bai gerturatu salideko festeta, bale? Nire urte. Zure. Ia, bai, izatea... Bai, 20 piko izatea. Baina eske ez dakit urtero diferente izatea, porque izatea como 3. asteburua, blako, zose. Horre bai dago pañuelua, arroxa, ez da ikusten, baina hor dago pañuelo bat. Arroxa. Así que, bueno, salbide musutxu, vale? Hauek, listo, salbide txintxin. Hala. Ordon, baina, kendu hortikan. Urrengo basoak, a ber. Hau da, Ez que nik hori non nahi. Getaiko festak. Hori non nahi. Baskazu, ez que nik bat baino gehiago askat. A ber, asako askat. Badakat osona erakutxeko eskena gero. Vale. Nire honen eta. Gauzat, ez que bat daude ez dakiten ari zen. Bueno, getaiko festak hau. Hostia, beste salbide bat eta zait. Osa, salbidekoa, eta ez dezu erakurtzen. Bale, ditxu. Getaikoa, eske ber getaia. Ez que getaikoak pila bazkauze, nik bitartean gauzat esan berdet getaiko festak inoiz ezin dia galdu. Osa, irintze zait, gaina abuztu hasieran beti ondo sartzeia. Eta kriston, esan berakat urtero kriston egitara guaia dakaela. Nik getaiko festan oso ondo. Ondo egi. Kriston konziertuak dazkae, pasada bada. Eta nire ustez igual hasta txosnagirua honenetakoa. Nire. Ez dakit zuk zer zena esun esan. Ez nik. Getaiko festan oso ondo pasatzen. Eta hori zeba pasatezu oso ondo Amaia? Oso ondo, no sé, temperatura, musika, girua, adana. Jendia. Jendia ona. Bai, no? Ta, hori. Ta lanakin aldet konpagina. Bueno, aldet konpagina gugotatik atzaretelako. Hori egola da. Egia da. Jai eskatze eta jazta. Nun eskatzezu jai? Aurreko urtean praktiketan, eta bestela loidi eta piztegia. Hau pa loidi eta piztegia berriz. Osa, ez lehi. Bai, baso egun udara no reponez. Baina, egia da, getaiko festak gaina como herri dena involukratzea festa horietan. Osa, gu... Bueno, baina ez geha getaikoak, baina beti ikuste dugu parte hartze aktibo bat. Osa, nahi me encantan, tam zuri bai. Pues nik uste getaiko festai batetik amarrea zema. Ez que festa topenetako bat esartzea. Bai. Bale, ite du ranking bat. Ogei egei. Asko daude. Asko daude, bueno. Aditugu, nahez uno. Getaianik top
top 3, Dos, bai. top 2 sartuko nun getaia, bai. Eski oso nahi. Oso nadia, gaina 5 egun dira. Ez gara berez egunero juten. A ber, bueno, lehen urtean guatzen ez pixkat fomoak eman zegun da ia egunero Ez. jun ginen. Kontua da, berez bizian jumera, porque batzuen ez dago bueltatzeko gauza. Bueno, Bueno, nik azkenengo urtean bizian nikutu. oinez bueltatzen, buzian, lehenengo De buzian. todo. A ber, Horrengo gunean. esan berra da hori bai, bizian bueltatzeak ez dizulaz korrentatzen, porque udaltzaingoako la pilatze izun. Ta, detara bera bajetxitezea, oinez pasatzezea. Kebanik, no baina horrengo gunean. Ni orgatzen naiz, baina, bueno. Hori ere bai, alda izan. Aldu izan. Igual. Bueno, getaikoak, Ai, jakendu dut, parkatu. aurrera gintzai, baina, bueno. Beste festa batzuk, venga, nik... Ai, aldet gauza bat esan. Nik asko askapen dut, asko repea, baina nik gauza nahetin zango izue, ai ama, baso feo hau... Bueno, baso hau, eske nola maiatzen gauden esan inberdet. Baso hontan jartzeu Bernabeu. Ta, esango jazue, ian, ze futbol partida ikusezu, amora, naztu intzea, bale? Bernabeura juna esen aldi bakarra izan da Taylor Swift ikusteko. Osea, obviamente Taylor Swiftea jun ginean, pues, ez da izan genuen, ez, behatzen etorri, ni jun itzan usuekin, saioakin da irazkikin. Eta Coca-Colak eskau genitun 8.000 euro a todo esto, da esango numera, por lo menos basua etxai, joa. Orduan, Bernabeuko basua dakat, arrotasunez erakustet, zehetzan futbol partida, baizik eta Taylor Swiften kontzertua, eta keston kontzertuna 3 ordu, eta hori bai dala musika. Ja, ez da guztua gau naiz. Zuk zerbait aipatzeko la baso berezin bat? Bai, dazkat, a ber, berezi asko eskar. Oaingo naiz bat Holandatik anartu duen. Ai, pues erakutzi. Ez dakat. Etxeko lanak ez ditu ondo. Gauza bat, ereño, kiston baso nakat. A ber. San Bartolome. Esan oso, ze hostia dau. Vale, Bihauz. Bihauz da nire udarako herria, Burgoseko herri galdu bat. Osa, ez da eskan ez da berreun biztanle. Ez, agarrate. Dakamen, tipo, normalian hemen atena, pues, zurito kaina neurtzuenak. Pues, hauek dakare esaldiakin. Esaldi famosibak. A ver. Ez, goian daka, bete dakasunean, kalienta que sales. Horrema da, vas muy bien, Terelu. Horrema da, hora de chupito. Azkena, es hora de rellenar. Tope ona da. Ideia oso originala eta nire ustez zuk hora de chupituana, oso barneratuta kasu, no? Ez, por ejemplo. Esan behar dago kuadrillan, txupituak erata intzitatzen na, irazkiz. Aparte de irazki, osea, irazki da maia juntatzeanean txupito rondak, hola. Bai, eta produkziokoak bai, estatu duen. Ba, oso guaia, ez dakit jungo gaben bila ozea, no? Ui, bueno, ba, gu jungo beha. Maideren motuan. Ez da kanpina jo. Maideren motua ez da kanpina joten, baino ez darako... Bai, bi pertsonak inez. Bi pertsonak inez. Bigarrengo pertsona eguan bultzatzen kumerdu, porque ez dut txutatzen motuak. Piskat... Amenaza jaso deu. Mehatxu bat esan da. Baina mendikan eskerrik asko zen, Maider bezalako lagunak beti daude prest guri edozein tokitara emateko da laguntzeko, así que baina ez ditu inoiz bikasko eramaten. Egia. Bueno, ya está, Maider... Maider ikusiko zue igual beste kapitulu baten. Beste berezi bat erakutsi. A ber, bota, beste berezi bat. Bi, a ber, bota. Ez dakat berezika. Vale. Euskal Eskola Publikoen alde... Hau da, horreketako... Hau da, horreketako... Ez, Euskal Eskola Publikoan esan, etzan horreketakoa. Bale da horreketakoa. Baina esan Euskal Eskola Publikoan festetako basoa. 2012, obviamente nik horren oneraten. Baina etxean dago basoa. Eta, hau da, gore Euskal Eskola Publikoak. Nik esan berrakat Lasaieko ikasle izan ezala bakizue, enaiz horreketakoa, baina gora eskola publikoak. Benetan gora eskola publikoak ez lehi. Eta esan berrakat bai, pues, kuadriako denak oroketa barra Lizardikoa iala, orduan ba, bueno. Bueno, menos Fiona, Lasaiekoa dela. Bestela, pues, bueno, oroketako kultura hori sustatu digue. Diguzue.
Eta bueno, berezte Eta beste berezia da, Gaina kolore hau me encanta. Tope 0 baso ohiko bat da. eta tamainoa da, natal. Hau da, uste gizimar, aspaldikoa, nire hemen enun eraten, baina da, azken portutako All Times. Eta gitzi urte dagoen igual, ez da azarra. Bueno, nik uste txarra da, porque A ni txiki ver. joan etzan. Baina hori patxia gertzea, Abeitu. Eta ez du jartzen urtia. ez? Ez bat, tope kolore guaiaka. También te digo, hemen, hemen kabitzea, Baina baso kira, sekar normalak, gauta dira jute zian. hori esan berun, baso baten kabitzea na, o hemen, eske, hemen pixkat Bai. gutxi, Hemen, pues, un bleme. Bide, Eta tope polita da, gora azken portu. bai. Berezia. Beste gauza, nik hemen dakat... Bueno, barkau. Ah? Eta beste berezia, obviamente, azken portutako oaingoa. A ver. Bai, patxia gertzea. Pues, a ver, bizkan daztuta eskaba hortengo basoak. A ver. Zertetu da, kaula. Ze loria, zera da hori bai. Engantziak egin. Ez karnibora. Beste hori ez dakat. Bai, nik Zuak bakat, kasu. bai, bakat, lehen ikusiet. Loriana ikusiet, oain, bideo erdia pasakoet, Loriana aurkitzen. Hor! Nun. Ai, behitu! Zeana, desibelioan ajaz. Hemen, Ezagutuko zu azken portuako basoa. hau, a ber, bitu, bi hauek. Atxegatzen Hau zeba, mesedez azaldu. Hau azaldu imerda. Azaldu imerda. A ver, berez ez dena joan lehena beste toki baten jartzen zan daola. Eta bizilagunak eta kejatzen, bueno, bizilagun bat izan kejatzen, eta ustez firma eta dana biltzen hasi zala eta hola. Ez que igual gaxi kontatzea gero bat kabeti, baina ustez ondan izan kontatzen. Bueno, Eta orduan, beste ez dago intentzio txarrakin inda. hori. Eta etorri zian desibelioakin urren urteako festetako neurtzea. Eta ezin zuen jo musika taldeak behaiek esate zuen nibelea. Eta orduan urte bakarra izan zen, azken portuko festak kanzela bentzian. Eta manifestazioa dintzen da maleko juzua baita izan. Eta gu manifestazio horta jun ginen, eta olako gauza edo injustizi denak apoiatza jungo geha, beti. Bueno, gora Zarauzko barrioko festak, barrio guztitakoak. Txalo isila. Nik ez dakit, zein nazu? Bai, bat nahi nuna, hau. Azpeitikoa, Marea Arroxa, bakazu? Bueno, nik esan berrakat, que azpeitira ez gara asko juten, baina beti jute ganean festetan jutega, eta beti kriston ondo pasadeu. Azpeiti, kriston ondo. Azpeiti. Badako kontate azkenengo anekdota azpeitikoa. Zein da. Nik bitartez baso erakutziko, 360 bat. A ver, ez maskarri bat, eukien azpeiti eskoiti, 8 kilometro, txil. Bueno, zuk gehiago dituzu. A ver, eske kontatzea gustatzen zait, baina normala da. Kontatu zen, nire lagunak iteituen gauzak esatea gustotezen ze oso arro naho beretaz, kontau. Pues Donostiko maratoi erdia inun. Zenbat kilometro dia? 21 bat. Ta inun, Dani izenakin, ze igande baten zan da estelen hortan apunta honetan. Hau da, sin previo entrenamiento. Osa, baikorik aitetela, baina en un entrenamiento batik hortako. Baina horita topo ondo inun. Zemaz, arro nago nire buruetaz. Ta gure bai beretaz. Ta eskerrik asko Eta Dani. Xarot joan egaritano berekin inun. Ta eskerrik asko Dani. Hori Dani, ke Bestela ezingo zenun bere gatik, oza, bere dortzala hartu da gauza dena, dortxala barkatu. Zer anekdota. Hori, jungina, Moskakin nago. azpeitira bueltatzega. Junginan Amaia eta Joana eta Karla eta Garaziri ikustea zuei, korrika Bardura eta festetaz. Ez, baina gauza nahi kontau. Vale. Ze gutxitan, azpeitira gutxitan junga da, jungan denetan festeta Ez que junga. uste nun festako anekdota da, Ez. hori... Eta behin jute gala, egun normal baten, kuadreako bat lesiona gintzen. Kontauen berda. Osa, ahi ginen paseo turistiko bat ematen, hau bitartean karreran zauden, o, bueno... Bai, animatzen. Gu animatza junginen. Ta alako baten, eskaira bat, o eskalo bat gaizki ikusi, eta gure kuadreako bat. Eta erori, baino, hanka, osa, esgintia entzun, eta etxea juntzan, eta esan berra dago oso ikonikoa izan zala, Azpeitiko plaza, Nagore, nire gainean, Nagore da, musu bat emendikan Nagore, jaueko Que, da. por cierto, Nagore da, eskualean ibiliana, ez da inoz lesionau, eta lesionata kirola aztian. Ni Nagorei arreburrikito eramaten, da kuadriako denak mobilakin uriola grabatzen. Eta zuen bitartean, lasterketan.
Guk bagenekin nagorizetu errela, esan zegoen nahi hausiala, gero nagoritzen. Gau genuneko. Gaixua, hemen dukan Magia. musutxo bat. Baina hori, azpeititaz hori nahi esan, bakarrikan festetan jungala, eta nik uste festeta jute bakarrikan seguko deula, ze ez da ondo atatzen bestela. Ez da nahi beste kuadriako bat lesionatzea, la verdad. Honetan uniko lan batita. Uniko lan batita da ondo eta esan. Bai, Espero deu. grabaketa. Bueno, a ber, bakazu hola... Usurbil! Usurbil! Ai, nik bakat usurbil. Usurbil goma batekin. Ah, bale, lepoan jartzeko... Abitu, hemen beste bat azken portuko, azken nik dira repepi azkar. Eske, gumaz baino goio deanean, basoak alduteia, eta gauza horiek. Zer esan dezu, getaiko bat hemen, bapatian. Usurbil, kontau pizkat usurbil. Usurbil! Ai, usurbil. Bale, barkau, Ze gracioso, baso Ike transparenta. bai dakat! Inorritza. Hau painurritza, de bai. Que oso infravalorota dago. Ni azkeneko inorritza gunitzen, komisiokoekin afai bat euki genuen, azken portukoak, guinan inorritzaino, azken portutik, fanangoak, uste fanango zen beste rome bat, kriston ondo pasan. Bale, inurritzakoak beti eslei. Oso ondo, oso parranda hona. Eta bueno, jarraitu barkatu, ze usurbilekoak kontatzen izinean da moztu dizut. Usurbil, top, porque oso kontzertunak ere bat ditu. Usurbil beti oso top. Txaranga kriston hona dira. Beti txaranga, bueno, bi urtetan, uste, txaranga igual izan da, kriston ondo. Azkeneko kontzertuak dupla, xiberrutz, eskastina joan ginen bai, usurbia. Egia, eta beti eguraldi ona, bueno bai, baina giro ona, jende ona, me encanta, nahi usurbil me encanta. Xaxekin. Xaxikin. Baina egia da, que beti usurbiare bai festetakoa zela, eta nik uste ere bai pixkatu biztuen berko genula usurbien. Araitu ite deu. Oen ja bixino, bestiak jasin maz. Bueno, a ber, nik komentatu berretena da, hau, Bilboko jaiak, eslei, Bilboko jaiak beti esan dut, kriston polita jala Bilboko jaiak, politak, bueno, kriston ambientia eta la pena izatea ze, adiez ez da herriko festa bat, oza, hiri bat da ordu jende gehiago bilatzea, ezin dezu ibili hor nasun bezala, baina bai egia da, que Bilboko txosnagunia pasada bada, oza, jendia konpartxak eta montatzen dituenak kriston lanpilla iteo eta eslei bada. Zin maz, haurrein komento zen, nola Bilbon ikaste duen beti Bilboko aste nagusia ez daura inoiz galtzen. Eta jaket Bilbo esan dezun, dakat, hau, bek jartze una, eta gaztelugatxe. Jo ezakit neria da, no ez da? Ez dakit? Zer dan? Ez que nik repea sako askat, oza, repe pia, bitu, zemat kendetetan, nik repen eskan. Ez dakit eus zer nadan. Honek aldo izan bekeko zeu zen. Nera mana. Ez da hori beste bada, etezena pertsona hori da baitez. Usatzu gara emantzen. Ja, bueno, hau da, Amaia, nik uste hau dela, behin joango zinean kontzertu batea, eta beken ematen zuen. Gaztelugatxeko irudi batekin. Bueno, pentsa bitartean, in memoria. Ez dakit, beste banda ikustia. A ber. Eslei. Kinelik. Eslei. Azaldu. Bueno, de todo da, kinelik, nutrizioa, fisioterapia, entrenamenduak, de todo, nire lengusina eta lengusua. Eslei, dena kinelik ajun. Hori, haupa kinelik. Hemen Inaugurazioa. beste bat inurritakoa, oza, pila askat. Eta inurritza ere bai zelaion dugu gatzit. Ez da gizua. Iguala deu pentsatzen. Zelaion tope bai, Nik gauzat esan berdet. Beti gertatzen zaigu, Zelaiondoko festaiela San Pelaiak baino lehenuo. Literal igual aste batola. Eta beti izate dugu, bueno, Zelaiondoan txil, gero San Pelaiak. Eta San Pelaiak ya, Zarauzko festak. Osa, fiestas patronales, en plan, Zarauzkoak. Piskat 3 puntu suspensibo nahi oitugu Barrioko festak. Gauza ja mesela. Euskal Jaia. O Euskal Jaia, oko zabla hortaz. Baino, beti esate du, Zelaiondoan, piskat lasai, no seke, gezurra, egunero atatzea, eta kristona mentiatea. Zelaiondo beti da ondo. Ai, tope gauzait. Osa, eslei. Nik erokat baso handia. Jode, hor, kriston moskorra ragatezu horrekin. Zumarrako kilometrotako. Kilometrotakoa? Bai. Hori, gauza, Zumarraga jun ginean oain dala, 8.000 urte. Primeran pasatu. Gaina joatzen nahi Zumarragan litroak ingen ditula. Ta hor zehola jendia txokolatinak eta hola ematen ez dakit joatzezean.
como gaizki bali, osea, nahi zuen batzuk, como ikusten aber jendia bat Ah, pasau prebentziokoak. hori da. Ta, gu ez guden gaizki baino, ba, ikusi genuen txokolatenak damaten eziala, eta pilak endu genitu. Ostia, sumarra gantzan, zelai baten ite Bai. batula danak litoak dana, kristonona zen. Denak Olako beraka. jardina peraka, baina kristonen pinauta, moskordanak erortzen goitik, bera. Gudezko jonatzen, oso Gu ez, onez. gu ez, Osa, gudezko jonatzen. gu ikusten. Gizon esan zen. Gero nik hemen Durangoko txosna batzordia, esan berrakat guaten esela uno izkunetan, oain dela 2 urte izan zen, J. Martina Merina Gris eontzian batea, gau hortan da oso guaia izan zen. Osea, gau hori, ez do recuerdo nakat, ainaratan ereakin, junitzen, eta, de hecho, gaten ez asteguro pasan nula Bilbon, eta ez lehi, osea, Durangoko txosna gunia oso. Anika todo esto, atzo sumaian hartu nun. Ah, ez dakit kanun nuen. dao. Etxea eraman, etxea jau zan. Baina gaur ez etorkio. Eta zunola jau zeinan etxea. Ez bali Ja, maz akordatzen. ondo, Bai. ondo. Ez da akordatzen. Taxi jo. Nik beste aipamen bat. Aitzen kuadriagunare bakat. Ah, a ber, Hiru dazkat desberdinak. esan berrakat Sarasko kuadriaguna bila batea. Ze, eske, beti esaten, kuadriaguna beti da arrazoi bat parrandatatzeko. Baino, egitaragua, Hori da kerbeltzetor esan ez. akerbeltze etorri zanean bai, bestela, nik hemen barka, bai, gero gauzako, gero azken portuko azaldiko gauzako metatuko baino, pixkat gure basuan ronda honekin izteko, Hori Barka, joko- basako indu. bai, asko indegu, Horrek nahi esan, ez da denak apoia huete ditugula, Osa, ez da ezer, digo. Hemen dakat, Orioko etxeluze gaztetxean txosnetako basua, urtero juten ez Orioko festeta zen ere lehenguzinan nereak esate uno dian aso, toreare, claro. Ta urtero kriston ondo pasatzen, lehen urtean batzen ez eguraldi oso txarra mantzula da gauza erdiak kantzela guintziala. Baina txosnak hor jarraituzun, eta hor txon ginean, txosna gunian, Nien izan. etzian, nire kuadriakoak etzian etorri, baina nik Oriokoak inoz ondo pasan Naia, Laine, Sofia, Zaraida Bodenakin, kriston ondo pasan un, zimazen, ez dut txapauko baino, ez lehi. Oain hori esan dezula, Santilloko festak bai oso nahi. Ui, Santilloko festak de bai, pixkat ikustea eta ja, zurra, konta hori. Ez, hor goizan genuen buelta, azkenen guan Santillokoan elektrotxaranga, ego ginen zoze, eta etxen genuen. Baina elektrotxaran oso ondo zion, kriston rekorridua zan. Osa, Bai, hori joko trenestaziotik. ba, hori, Santillo. kriston pila da, Orio, bueno, nire ustez pila da, Baina, bueno, igual jendeak ez dori pentsatzen. Eta todo esto, aiakoak, enezela jun, Ni aspalden ez la junaiako festetan. aurten komisioa jundean nien, eskumaik. Ui, mucho hori zure partetik. Zara, aurten ez, karo, getaiko festak. Claro, es que aiako festak pixkat gaizki, porque Getaiko festak. getaiko festak daude eta gero azken portuak. Orduan, tarte hortan dia. A todo esto nik enpalma honitun getaiko festak eta azken portuak. Egia. Azkenengo gunez, azpitan bueltu honetan etxea, eta marretako umiak ginean pusgarretak. Ni, Pirio. eta nire komisioa, baina... Baina beha etorria, orduan beha kontaukigu bere esperientzia. Bai. Nik esan berakat, Barkau, baina esan ziren, ez dituzu hirugunak aguantauko, hola. Hirugun ia aktibizima. txin. De hecho, baso hauek ez du esan, baino, cerveza ferikoak. Ez dakat ezer. Bueno, nik esan berrakat Salbideko festetako komisioan nahola, baino azken portuko festak diala un eslei. Ze ez da favoritismo, ez da, más bien, azken portuko festak urte asko dijoazte, eta nota huitea, ze esperientzia kasuen da hori dena, osea, Salbideko festak berria dira, baina, bueno, hortxe gaude gure bai. Eta nik uste azken portuko festak eta Salbideko festak eta bi komisioak, elkarlan polit bat aldeula egin. De hecho, aurrek urtean elektrotxarangan zuen karroa genikan. Ez da ezer azken portuko komisioa. Hemen nik uste Me suena garrantzitsuena, igual, perla, ez dakit. puede ser. Zuzendu ya, ez. Neire sonatzeite. Zetora da. Baina hemen importantea da komisioko talde denak bata beste lagundu bergara, ze barrioko festetako lan denare ez da ikusten da, nik uste hori txalotu inberdala, ze justo bilak komisio ezberdin batetik gatoz, eta nik uste hori aipatu inberdala, kontau, no sé, ze pixkat filosofiko jarri naiz baino. Ez, a ber, que azkenian gure baigea hori herritar batzuk herrian zan daitugunak festak, azkenian guk gure demoa gure esfortzero bai jartze dugu alda noben atatzeko dana.
Eta gero, azkenean, jendeak asko eskertzeula eta dena da, gure asko gustatzen gura hori ikustea. Zan, eta que urtebete nik, hau bigarren urteak komisioan. Neriare bai. Urtebete, ez dakit nola kalkula. Da igual. Bigarren festak. Baina nik adiz, txikitatik bizan ditu azken portuko festak zea. Hori, nera maira asko gustatzen izkia da, gure barrioarako. Eta txikitatik nahi non izan komisioko hori bai. Orduan beti hori izan bai festa horietan da beti ikusitan nola joan. Eta pasada bat da barriotan zema mugimendu da hon. Nik adibidez, kritika baten berbali manon, nahi oitut azken portu batzuk, salbideko festa batzuk, oinurritzako azkenengo, egun horietan jute gana, San Pelaioak baino. O hasta Euskal Jaiak. Ze Euskal Jaitan, de hecho, parranda o ambientia jartze deu gaztiak karrotan. Ze lokura bat izatea denak nolatu natzitugun karruak, aurreko asteko preparazio horiek bai oso guaia dira, pizkat estresantiak bai. Baina, ja azte ganean karruan pentsatzen da nola hain, de hecho usted karroa ez da kabla, baina bueno. Ez hostia, nire denan da. Bai, mi asker. Ez, igual ez. Igual ez da, usted eset. Usted baiet. Alare, bai, mi esker. Baina nik uste hori Euskal Jaitan gaztia jartze deun gogoiek horrekitula berezi eguna, ez? Bai. Ez dakiz egin esan ezan. Oso filosofiko jartzen ez, jende asko esan de baino, joe, atzeko lana ez da ikusten festetakoa da, lan asko da, porque, resakakin, urrengo gunean, erotia hor, umean karreran, kesi hartu txupatxo da, Nio batzen ez azken buruan gaina, eguerdiko laurako lasiano bostak, jarrik genekan monitora da zumba, ez da gizan bertzun. Kriston bero igual, 30 gradu, mundu guztia obviamente ondartza. Komisiokoak desidratatzen hor, claro, obviamente guk dantza ben bergenun. Claro, ambientea jarri berko zenuen. Kriston birua pasan. Baina horre ontzian. Baina, oparria eramaten abendainotikan, azken porturaino. Ez dezu furgoneta baten nola eramaten? Nerea jarri genuen bainoetan sartu. Zuk furgoneta bakazu? Loidi. Igual ez dugu esan, baina loidi eta piztegia. Eta parria eginen eramaten, irun artean, imagino nik zeiten, no? Bai, hola, bultzen, no? Bueno, bultza, seguro bideo bakateatzen da, hola. Enon bidekatea, bultatzen honetan. Oso ondo. Xaran dere bi konpi. Bueno, nik hau baina nik uste ja gehi egiten dela da, zure abotzantzate bai... Barka, basako itzein dugu. Asko itzen dugu, baina nik uste bai festak ez zitzetea beti ondo dago. No? Ez que, aizagar, ez, dakatuen irudi behar da. Festa guztiak apoia hoite dituzula junite zehala, eta txosnetako paso batekin bueltatze zehala oroigarri gisa etxera. Nik nabarmendu nahi eta diberian ikasten nahi naiz. TFG bat airaiten. Kirola aitet, en plan... Kirolana nik uste argi gaudala maratoiana. Argi gauda. Surfain horrekoa. Igual... Ja deliratzen nahi naiz. Deliratzen nahi baina nik uste esan berra daula, lan badakaula itia show berezi bat, surfa egiten, olako zoze. Ez da idea txarra, Opadela. Opa del surf. Ez, padel tenis. Padel tenis, bueno, hori ikusiko dugu. Baina, bueno, aipatu berra, ze garantzitsua dian herri guztitako jai batzordiak, ituen lan guztiagatikan, gu bereziki zarautzeko eta zentzite dugu da azken portuko da salbidekoak, ze hor gaude eta hori bizite dugu, ez dugu itzeingo zozertaz ez dakigunataz. Orduan, haupa azken portu, haupa salbide, eta haupa gu festaren eta jute gala, da kriston ambientak hartze dola. Oian begamatez. Ja bez, oian begamatez, egin da kuadriako alferrena. Bueno, baina mi eskerret hortzagatikan, kriston, ez dakit plazera hundia izan da, zuri hemeneotia 5 hilabeteko prozesu hori ikusita gero. Gero kizon pena emango nahi zagutzunekin entzuten. Ez du pena emango, ze bigarrengo denboraldi baten igual berez etorrikoa, eta nor daki, igual ahotsaia ondo piko, edo ez. Igualen hemen. Ala bestia, hemen zarautzen egongo zea. Oez. Bueno, ikusiko dugu. Baina nik hemendikan esan eskerrik asko etortzeagatik. Eskerrik asko... Eskerrik asko zure inbitatzen. Zuri, amortz. Eskerrik asko momentu polita hoegatik. Baso denak ekartatik asko, guain poltza batekin buelta berdu etxea. Okerra da udaraziko alaguain. Egi, ja! Udaraziko hauain, eta puntatu fetxa hauek. Miedo. Well...
bueno, Amaia, honekin bukauko dugu, 5.000 ordu egonetan zurekin itzeten ze festataz gauza asko aldia komentatu, baino, guazen ikuslei, intriga horrekin ustea eta bigarrengo denboraldi baten, igual, baso gehiokin etorriko gea, bai, ez, zene daki. Izango ja berdina. Izango ja berdinak repiak, baino anekdota gehiokin. Kontatzeke. Kontatzeke. Mi esker Amaia etortzagatikan. Zeri faitan. Gorazken portu, ta, gora? Albide. Gora salbide ere bai. Gora zueke bai, hemenotatik. Gora bihotzak. Gora bihotzak, gora marmarrian, eta eskerrik asko zuei gure txorradaenak entzuteagatikan. Espera ez dala oso tostoia izan. Ez da tostoia izango, nire ustez jendia gurekin identifikauta sentitua. Así que espero Amaiatan ikustale meguzue herriko festetan, kaso egin, vale? O txupito da invita. O txupito eta invitau, vale? Uxus!